Bai, hala da, zalantzarik gabe partidu guretzat gogorra, nik uste dut asko kostatu zaigula iniziatiba ematea eta bueno, aurretik jartzea lortu dugunean eta beraiek gutxiagorekin geratu direnean, batez ere bigarrengo zati horretan nik uste dut gaizki egon garela, ezta? Oso planoak izan gara, ez gara gai izan area gehiago kargatzeko, aukera garbiak sortzeko eta hortaz aparte, nik uste dut izan ditugun duelo horietan galtzaileak izan garela eta partidua ondo jarri zaigunean eta golak nola sartu dizkiguten ikusita, mina are gehiago, ezta? Nik uste dut bigarrengo zatia txarra izan dela, azken minutuetan bai egia da gehiago lortu dugula vertikalak izatea eta area gehiago kargatzea, lehenagotik egin ez duguna zentro gehiago ateratzea, bigarren baloietarako gertu egotea, hor azken minutuetan bai gehiago egon garela, baina egia da baita desorden gehiago zegoela gure aldetik eta bigarren zatia txarra eta hortik dator porrota. Sí, derrota dura, porque yo creo que sobre todo la segunda parte hoy hemos estado mal, no hemos sabido llevar la iniciativa, no hemos sido verticales, hemos sido perdedores en los duelos, cuando el partido lo teníamos encarrilado hemos regalado goles, o sea que yo creo que hoy partido duro, que le tenemos que dar la vuelta enseguida porque nos queda antes del parón el último partido en Mérida y tenemos que dar un paso porque lo que hemos hecho hoy nos ha dolido mucho.